Albinak eneko askatu zuela. Esan dut, eta Albina ez dela pertsonaia bat, baizik eta zure nortasunaren zati bat. Bera, RuPaulek esaten du, dari berik onena RuPaul baino bueno, RuPaulek esaten du, dragak ez duela ezkutatzen horgaren, dragak erakusten duela horgaren. Eta hori ala da eguneko egunean. Dragak erakusten gaitu nola hitz egin nahi dugun, nola sentitzen nahi zen aldun dut. Ni jartzen nuen AliExpresseko 10 euroko hilorde bat eta takoi batzuk eta sentitzen nintzen super aldun duta. Eta teratzen nintzen kalera Lady Gaga izango banitz bezala. Eta gero nire egunerokotasunean ez du hitz egiten, banitzen super isila, super tal, no seke, ez dena nore izan daitezken. Hilorde baten poterea. Isila zeinan? Kristona, ez du hitz egiten, banitzen marika, lodia, no seke, osea, lo peor de la sociedad, orduan, claro. Ez du hitz egiten, ez du hitz egiten, zer. Eta, claro, orduan hasitzen prozesu bat, no esaten honi, zeba sentitzen nahi zuela, dragan egonen eta dragez kanpo ez. Eta ia nintzen ikasten. Nola hitz egin nahi nun, nola izan nahi nun, nola gustatzen zitzaidan jendeak ni ikustea, eta prozesu bat izan zen. Albinak asko irakatsi dioneko hori, eta nekok Albinari beti diot esaldi hori, dela super, no, para los medios, Lady Gagaren ereduari jarraitzen diozula Albina moduan. Eta kontua dela sekularko luka eukitzea, begirada guztiak zeure ganatzea, eta orduan, nahi duzun mezu hori ematea, zabaltzea. Ze mezu zabaldu nahi duzu ez hori? Askatu behar garela, hori da mezua. Genero horrek kentu behar ditugula, tontaki gautxak direla. Jogorina borobak beti dio eta egia da, gizartean gertatu den gauzarik okerrena da traje eta korbata bat. Hori da benetako mozorroa. Hori bai dela mozorro bat. Hori bai kendu behar dugula. Askatzen hasi behar garela. Estetikaren garrantzia ezagutu behar dugula eta genero horretaz askatu behar garela. Bakoitza iristen deneraino, baina esperimentatu behar dugula gehiago. Benetan, eske bizigaren gizartea super restriktiboa, eta ez duk izan behar. Jolastu behar dugu. Lukazuen artean, atentzio ematen didana, beste batzuen artean, ikurrinaren bozi. Hombre, ez da ikonikoa. Ikonikoa da, zagantzizpiri gabe. Ikonikoa da. Gehien bat, euskal kulturaren pureta hointzat egin nuen. Zer dirudi Euskal Herria da euskal kultura perdila bertsolaritzat eta pilota, eta travestiak ere euskal kultura.